2025ean Usurbilgo udalak inoiz izan duen aurrekontu altuena izango du, 15 milioi euro ingorukoa. Batez ere, datorren urtean, ezoiko diru sarrera bat izango degulako zapategiko garapen industrialari esker. Aurrekontuak 3 atal nagusitan bereiztu ditugu, alde batetik herri bezala finkatu ditugun misioetara hurbiltzeko, gerturatzeko aurreikusi ditugun diru partidak, bestetik legealdiko planean jasota ditugun egitasmoei bultzada garrantzitsu bat ematea ahalbidetuko diguten diru partidak, eta hirugarrenik herri auzo bizigarriagoak egiteko aurreikusi den diru poltsa garrantzitsua. Bizi ditugun garai hauetan, gizarte bezala erronka itzelak ditugu parez pare, eta hoiei erantzuteko Usurbilen 4 misio finkatuak ditugu. Zaintzari dagokionez, 2 proiektu berri abiatuko ditugu aurten, batetik auzo zaintza proiektuak, egoera hauskorrean dauden herritarren integrazio komunitarioa sustatu asmo duen proiektua, eta bestetik Matiarekin batera lantzen ari garen proiektua, bizi osorako etxe bizitzak, hurrengo hilabeteetan jendaurrean aurkeztuko duguna. Udalak herriari eskaintzen dion zerbitzua hobetzeko, udal eraikina berrantolatzera goaz. Teilatua konpontzeko lanak bideratu ditugu aurten, eta datorren urtean Barrenkaleko udal lokala egokituko dugu, gizarte zerbitzuak eta udaltzaingoa bertan kokatuaz. 650 Usurbil bizi turismo proiektuari lotuta, herriaren Usurbil ildoa garatu nahi dugu. Aisialdia, natura eta kultur ondarearen transmisioa uztartuko dituen eskaintza osatuta. Klima aldaketaren erronka globalari tokikotik erantzuten jarraitzeko inbertsioak egingo ditugu. Energia eraginkortasunean sakontzeko, herriko argiteria guztia ledera pasatuko dugu kontsumoa gutxituz. Horrez gain, Aginagako saneamendua egokitzen jarraituko dugu 2025ean. Legealdiko planari bultzada erabakigarria emango diogu. Horren erakusgarri da esate baterako azken hilabete luzeetan herriko gazteak eta kultureragileak lantzen aritu diren elkargunearen proiektua gauzatzen hasteko asmoa daukagula, eta beste 11 egitasmo eta konpromiso ere betetzera goaz. Esate baterako kirolaren plan estrategikoak aurre ikusten duen skate parka handitu eta berritzari ere ekingo diogula. Herri auzo bizigarriak izateko partidak jaso ditugu. Besteak beste, hemen Santuenean auzoplana garatzen jarraituko dugu, udal ekipamenduak atonduz. Horrez gain, auzoa urbanizatzeko proiektua erredaktatuko dugu. Kale Zarren, Aranerrekako zubia berritu eta Araneko bidea egokitu eta argiztatuko dugu. Aginagarako Eliza Zaharra egokitzen jarraitzeko eta zoladura konpontzeko partidak jaso dira. Txokoalden, zubia berritzeko partida eta galardiko semaforoa eta zebrabidea egiteko partidak nabarmendu behar dira. Etxealdiko irisgarritasun plana gauzatzen jarraituko dugu. Etxealdia eta kale nagusia lotuko dituen igogailua bideratu dugu aurten. Eta San Esteban kalea bukatuko dugu datorren urtean.